Nora joaten zaitzu burua, beti pentsatzen dut honetan, antzezlan baten aurrean nagoenean, eta ikusten ditudanean aktoreak, oholtzara ateratzen, aurreko segundu horietan, oholtzara atera baina aurreko segundu horietan, non jartzen duzu zure gogoa, zure burua? Zaila izaten da, ez? Askotan esaten dugu aktoreok eta jendeak ez dut sinesten, ez? Baina urduritasuna ez zaigula sekula joaten, ez? Hasi baino aurreko minutu horiek sartzen zaizu horrelako, bai, ez da guztiz beldurra, baina bai, beldurraren antzeko sentsazio bat, inoiz sekula niri behintzat, ez da emanaldi batean ere joaten ez zaidana, ez? Uste dut dela ere daukagun pasioa eta daukagun gure ofizioarekiko arduraren emaitza dela, ez? Eta orduan atera baino lehen, hortxe egoten zara, saiatzen zara konzentratzen, zure buruarekin konektatzen eta bereziki arnasketak egiten ahotsarentzat ere oso onak baitira eta bueno, hor egoten argia itzali eta abiatzen den arte, ez? Hor dena ahaztu eta sartzen zara mundu paralelo horretan, ez? Sortutako historia paralelo horretan, ahalik eta hoberen bidaiatzera. Seinale txarra izanen zen gainera hori sentitzea, ez? Bada, egun bat hori sentitzen ez duzuna, ez dakit ze irakurketa eginen genuke horren inguruan, ez? Bai, uste dute errespetua zor diogula ez bakarrik ofizioari, baizik eta antzerkia den erritual horri, ez? Zute errespetu hori gabe, ez da zaila dela ematea benetan erritual hori eta antzerkiak duen hemen eta oraingo magia hori, ez?